gurekin Joselu, baztango doletxeko zinegotzia. Kontatu pixko bat, gaurko eguna zer dela eta nondik nora? Bai, bueno, zer dela eta urteroko itxurak, ez? San Anton eguna, bakizu, lehen sektoriakin, nenekazariakin eta animalien eguna, eta horrekin lotuta, pues, urteroko zita eta urteroko itxura bera, urteroko gauzak, ez? Goiz bat polita pasatzeko elkarrekin, bai. Nork antolatzen duzu gaurko eguna? Bueno, antolakuntzan bat ez egin bat zarretxea da, zarretxea eta zarretxeakin batera udala, ez? Eta elkarlan bata, bai. Eta hemen ikusitugu udaltzainak boleto batzuk saltzen, diru horrekin ze lortu nahi da? Bai, segurik eski, bastandar haunitzek eta benpen adina desainte daukenak San Antongo jaia horrekin lotzen du, ez? Rifa horrekin. Eta, bueno, egon du dira amagos bat egunez, baztango herrietat saldurai, eta orain bildu, eta gainokoak bildu saltzen dire hemen plazan bertan, ez? Eta, bueno, ez dakit, jendea honitzen torzen da, rifak erostera, eta agian gero martxain je, bai, bestan egon du egun gabere, ez? Oitzuran gatik, ez? Eta, bueno, horren argira erranen dugu, hartzen guen, aldaketa batzuk inditxugula, horrein bitarte beti azindak zozketatzen ziren, behia zela, zerria zirela, bildotxak eta historiop, eta, bueno, erran behar da, joan den irailatik aintzinerat, badala lege berri bat, martxan jarria, animalien lege bat, eta, bueno, horrek, debekatzen gaitu dela, zozketak eta rifak egitea, eta horiek, azendek erabiltzia hortarako, ez? Eta horretaz egin duguna da, batez ere, hemen baztanen alde batetik, suerti ere badaukagu, elkarte bat badago, baztango zaporeak izena duena, eta hortan daude, uste dut, ez dakit, amaos bat bazkide inguru, bertako ekoizleak, baserritarrak, eta horrela, eta horiek ekoizten dituzten produktuekin, osatutako zare batzuk edo zozketa egingo dugu. Erkibera, eta ben, labur bilduz, pixko gaurko gitaragoa zen izango den? Bueno, baina Amerikak aldean ikusten duzu edo aditzen duzu txistulariak hor da biltza gueltaka, bitartian rifa esaltzen ere bai, gero amabitan izanen da baztan zopa eskaintzen dugu, baztan zopak, dauden ahertzen den jendeari, besalariak ebai, bi besalariariko dira hemen baztango udaleko balkoietikan, eta gero ordu eta galdera hola, ja bukaera emateko ingo duguna da zozketa. Erke da, ba, egun polita izan da dira Joselu eta esker mile. Hoixe, mila esker. Egun hon guztiai ongitorriak, San Anton eguna, urteroko zita, kulturari jarraituz, gaur ere, zerbait antolatu du. Urtero bezala, goizkikan iztularia horrari dira lanean, dirua berotzen. Orain besolariak eriko dira, gai librean. Gaurkoan besolariak, baino gehiagotan hemen egon dena, gaurko unez, eta beste egunetan ere bai. Manolo Arozena Bezakarra eta berekin batera Juan Mari López Bezakarra baita ere, Bezakarra, bi egel esakar bizitena Bezakarko zaharroteiko lindor gordako nausia. Eurek hariko dira besotan, gai librean, nahi duten arte, eskertu arte edo eurek erabakiko dute hori. Beraz, Manolo, zuetako mikroa. Kaixo zer gogu, eman gogu, eman genezak endena.
Honek animaliek Zeukaten eskaparaten Baserritatik izaten ziren Horren beste borondate Gogar kantura etorri gera Zeregu batez, eguardi onda ongi etorri, zer moduz bizi zeraten. Zarai batean aretzen ziren, hartzumea eta txerrik, baserritarra gorduan basun ausardi eta indarri baina azkena ikusi eta jakitean gaur jonperri gure aurrean ikusten ditu piankakoak bakarri Eta mutzo aldegiztatzea Ez da geronen kaltera Egia da bai garai batean Animaliak atera Baina aldatzen dihoaz gauzak Hemen askotan antzera Animaliak bedeinkatzetik Animaliak zentzera Gertatzen dena, gertatzen zaigo Naizta ezin genuertu Adibideak ikus gaitezke Gure galditan hain gertu Ez okera oitzura zarrai Euste horrekin aspertu Animalitan ez dute bera Gaur gizakiok dirutu Sari askotan Du ez goaz horrukidan San Antonetik animaliak Gaur dituzte erretidan Harri ezkero balkoi ontatik Gizarteari begira Oneko edo txarreko izan, garaiak aldatu dira. Egaz atzera utzi beharko, burutako gara izarra, eta daukagu nahi ez da ere, aurrera egin beharra Bastanek badut janeganean Produzitzeko indarra Tapertakoak dastatzea ere Ez degu ez gauza txarra Egia da bai beste gauz batzuk Hemen badaude gorneak Animali tabaraz kontuak Izan litezke obeak Hemen baztango produktuekin Oso sari dotoreak Izugarrizko lana egite
duelako zaporea. Leziranak eta orain diranak ari gera de kontatzen, ta denborakin hasi gera de gaur nola biltzan ohartzen. Produktu asko dago sorteoan, hasi zaitezte ohartzen. Baina txartelaik erosi ezean, ez zaio inori tokatzen. Eta jendea borondatetxu, etorri alda onuntzan. Txartel batzuek erosi eta, poltsikua ez da utxan. Baldin tokatzen baldin bazaie, zaie ongo baita kutsa. Hemen guztiek daukatelako, zaharretxeko laguntza. Zaharretxeai lagundutzeko, beraz hor dago aukera. Patrikatik anatera orain, joz batzuekin artera. Zaila gaitezen zaharretxeari, alden dena laguntzera. Ezke gehienak azken batean, bertarakoan behar gera. Arrazoidez gunere Manolo, jarri ezkero begira. Hemen urteak azkar datozta, ezin behitu urrutira. Ezin zen bada sarri askotan, egin behar erretira. Duele horren beharren baietz, hemen digurte gutxira. Urte kontutan zer dela eta, gantzatu dezu minaina. Arakoateko beldurret zaude, nabarmen da lakaina. Ni sartua naiz eta ez daukat, zu gaurainako azaina. Baina burlarik etzazu egin, zu gaztea zera baina. Aizu burletan asteko orain, ez ditut borondateak. Ez pentsa gero niere, garanik horren gazteak. Berrogeita marrurtetik gora, horiek neure usteak. Velozidade batoean doaz, bizitza hontan urteaz. Errogeita marromen ditula eta erratera hausartu. Eta uste du bera dagola, zaharretxetik gertu. Nik zure doble baut iaia, ulerrezazu ulertu. Eta nik ere orain dut ez dut, hori ikusten hain gertu. Behar ez bada naiz ekan txen, zabalik dagon akia.
zeu osasontxo aurkitzen zera, ez da inoren kaltia. Zaharretxeko kontuarekin jarria zerrematia, hemen behar dan gauz premizkona osasuna izatia. Bai txarra da, bai gaur osasunak, bat bazterrera uiztiak. Pentsa ezazu guri begira, hortik non dauden guztiak. Ni apetituz oso ondo nago, askidezu ikustiak. Orain epozin jango nituzke, lukainkak eta puztiak. Nero ni ere apetituaz, ondo naizu gaur bezela. Iruditzen zait gauzori ongi ere konpon litekela. Hemen jendea hemen dikere, garbi ikusten dut bela. Iruditzen zait entzulea ere, apetituz dagoela. Segi dezagun ta ez pentsatu, aigeranik alperrikan. Berzorik gabe ez dago lakotz, auzorik ta herririkan. Hemen guk, hemen gaur guri begira daude, damutua edo pozikan. Bersoa gaitzen belarritita, bastan zoparen irrika. Ta bastan zopak nastatutzeko, laister izango da era. Ta bitartean berso kantari, biok hemen ari gera. Errespetuan entzuten daude, hori da hori jarrera. Biok jantailan egin liteke, persoarekin batera. Egira daude, segi dezagon, beraz gutxintxo lanean. Aurren dauzkagu entzulek eta lagun bat aldamenean. Momentu honetan hartua dugu plaza guztian mendean. Puto kasorik ez diut egingo, jaten hasten direnean. Esan dezunez gauzori aizu, gertatu zaizu askotan. Hemen txen gaude jendea pixkat, konformatzeko asmotan. Esan dezunez janaririkan, ez dago momentu ontan. Horregatikan ari gerade, entzuleakin bersota. Aztenera eta jarraitzen dugu, berdin eiten dugun lunai. Batzutan triste egoten gera, eta beste batzutan alai. Nik emendikan bastan zopare, jada hartzen diot kursai. Ta zerbitzari gerean daude, noiz bailarean azteko zai. Ta horregatik zerbitzariak, elkarren aldamenean.
aztan zopak elaizter dirade, hortzen zuzen zuzenean. Iriski pixkat izango baita, hemen zeuen barrenean. Gula izter gera isilduko eta, hasi zaitezte lanean. Gustoko aldezu, zuk aurreko plaza. Oniritzia ematea ez alda erraza. Garai bateko iturako antzaizkigu antza. Baina oraindik fresko daukagu arnasa. Lizondoko plazan ez nuen kantatu. Aizunik ez nuen uste ez nitzen ohartu. Zeuk urte batzuek noski badituzu batu. Baina aspaldi ziren hemendik pasatu. Mariano izeta genuen hemen gidaria. Eta gidari fina gauzan abaria. Arpeti eman zuen berak zuen guztia. Eta hori geuretzat ez altzan saria. Oitura zarra eustea baizu sostengua. Arek hain ditzen zuan beti ere mua. Herria indartua zartu talengua. Aurremen eziotea badauka damua. Gaiak hartzen zizkigun banaka banaka. Eta gero bersotan zuek emalata. Bera ere asitzen zen txirriki jarraka. Orain orduan degu utxuna galanta. Garaiak aldatu dira lehen esan bezela. Badakigu gauza ona gaurre badirela. Ta gaurkuan jarraitu beharko onela. Zerutik amentzuten balego bezela. Bueno jendea hasi da zopekin ausarki. Nunbait borondatiaz bala nahiko jaki. Han zerbitzen dagonak, oain aionak izaki. Ta jendeak gozea daduka galanki. Txanda ezin harturiz hor dago jendea. Zuere joango bera hemen dikorrea. Ripa betetze hori nola dan legea. Guretzat izkina bat badago gordea. Bueno kukatzen ere beharko gerasi. Bestela basterrak zertan gut gehiago nasi. Ero sorteoa dago produkto eta guzi. Zein egina bazten duen beharko ikusi. Duan bukatzeko garaiak direla. Ik orain pentsatzen dut hori zuk bezela. Bersotarako gu hemen presto gaudela. Eskerrik asko eta onda gizotela.
Eguardion, sari banaketa egin aitzinetik, aipatu bakar bakarrik lehen erran dugu, baina, bueno, aurtengoan sariak aldatu direla, haziendak lege berri horrek, erraten du ezin direla, zozketatu bizirik, eta orduan aldatu egin ditu. Bertara, Baztango zaporeak izena duen elkarte horrek ekoizten dituen produktuez osatutako zareak edo loteak dira. Baztanen Baztango zaporeak izena duen elkartea badago, amalau bazkidek osatutakoa, nekazariak dira, edo nekazari mundukoak denak, bertako produktuak, bertako osagarriak, eta eurri ere, eta lehen sektorearekin segituz, aukin hori eman diogu. Ekin ezazuen, bertako produktua direla, eta urtean zehar ere, erosi behar den gauzetan, bertako produktuari beti emateko lehen pauso hori. Zozketekin hasiko gara, lehenbiziko izango da lehen saria, eta lehendabiziko zenbakia milakoa, milatik hasten dena, aterako du, zuk izena, nola duzu? Iria du izena, aterako du zenbaki bat. Sacar el número. Lau milatik astendean numeroa da lehendabiziko saria. 4.000. Primer número, 4.000. 200, Villa. Lau mila, berreun, eta... Asien! Lau mila, berreun, eta... Bi! Bia! Azken zenbatia, izena? Aritz. Aritzek aterako du azkena. Atera bat. Zazpi. Milakoekin hasiko gara. Bat. Mila. Lau. Iru. Eta iru. Irugarren sarira. Milakoak. Bost. Iru. Zortzi. Eta azkena? Bederatzi. Horrena? Sei. Bost. Eta azkena? Bat. Bat. Bat.
Eta zoste izan duenak jasotzeko aukera donka joan emitea.